Kaixo ikasleok, gaur ikusiko ditugu zenbaki perfektuak. Zenbaki perfektuak dira, zenbaki hori batugaietan deskonposatzerakoan, batugai horiek izan behar dira zenbaki horren zatitzaile propio positiboak. Zatitzaile propio positiboak 28 zenbakiaren kasuan dira 1, 2, 4, 7 eta 14. Hau da, egin dezakegu 28 zati 1, 28 zati 2, 28 zati 4, 28 zati 7 eta 28 zati 14. 28a ez da zatitzaile propio positiboa, ez da kontsideratzen zenbaki bera denean, ez da zatitzailea, bai? Beraz, 28 da 1, gehi 2, gehi 4, gehi 7, gehi 14. Bere zatitzaile propio guztien batura. Horregatik da zenbaki perfektua. Hurrengo zenbaki perfektua da 496. Zergatik? Batugaiak dituelako jar dezakegu deskonposatuz 1, gehi 2, gehi 4, gehi 8, gehi 16, gehi 31, gehi 62, gehi 124 eta gehi 248. Guzti hauek dira zatitzaileak. 496 zati 1 ematen du zehatza, 496 zati 2 zehatza, 496 zati 4 zehatza, 496 zati 8 ematen du zehatza, 496 zati 8 ematen du zehatza, bai? Guzti horiek dira bere zatitzaile propio positiboak. Beraz da zenbaki perfektua. Hurrengoa da 8128. Hauek dira bere zatitzaile guztiak, zatitzaile propio positibo guztiak, bere burua izan ezik. Eta kasualitatez batzen baditugu guztiak emango du 8128. Horregatik da zenbaki perfektua. Hemen dituzue aurkitu diren zenbaki perfektu guztiak, orain arte. Orain arte gutxi gora bera asmatu dira 54 zenbaki perfektu. Bai? Digitu batekoak, 2 digitukoak, 3 digitukoak, 4 digitukoak, 8 digitukoak, eta horrela infinituki. Eta ze urtetan asmatu egin ziren. Eta baita ere zeinek aurkitu zuen zenbaki perfektu hori. Eta segida hau izanik lortuko genituzke zenbaki perfektuak. Formula honekin 2 berpeken bat bider 2 berpeken bat, non P zenbakia eta 2 berpeken bat zenbaki lehenak diren. Hau da, adibidez, P izan behar badu zenbaki lehena, adibidez P baldin bada imaginatu 3, zenbaki lehena da 3, hemen ordezkatuz 2 ber 3ken bat da 2 ber 2 4, eta 2 ber 3 da 8ken bat 7. Bai? Beraz, 4 bider 7 da 28. 28 da zenbaki perfektua. Adibidez, ordezkatzen badugu 5 zenbaki lehena, hemen 2 ber 5ken bat da 16. Eta 2 ber 5 da 32ken bat 31. 16 bider 31 da 496. Hori da zenbaki perfektua. Lehen esan dugun bezala, deskonposatu dezakegulako zenbaki hau batugaietan bere zatitzaile propio positiboekin. Eta hemen dituzue dauden zenbaki perfektu guztiak. Orain arte aurkitu direnak, nork aurkitu zituen eta zein urtetan. Bale? Hau da zenbaki perfektuei buruz jakin behar dezutena.